Gaurko egunak bi albiste utzi dizkigu, lehenengoa, ona, gure Sean bueltan daola hemen, Ordu basan ja, ez? bai, faltan bota zaitut egia esan, Nike bai, ez tetena bota faltan gure reala izan da. Ez, ointxe komentatu behar naban, gaurko beste albiste txarra, atzoko partia izan zen, Zelako txarrak gehan oain momentuan, penagarrixa egia esan da, Atzokoa lotzagarrixa izan zen, Benetan. baina bueno, ointxe komentatuko dugu. Azken aldian, anoetara joatea tortura bat bezala ikusi dezakegu. Azkeneko ligako 8 partidetan 6 porrota jasan izan ditu realak. Eta, atzo ikusi genuen, 80. minutuan, estadio Zelai Erdixa, utzik zegoala, Bai, tendentzia hori azken denboraldian ikusi dugu erabat, baina atzokoa deigarria izan zen, eta gainera ikusita zer nolako erronka dugun aurrean ostegunean. bai, baina, bueno, azkenian tendentzia honik uste tendentzia oso txarra dela, ze azkenian taldia zaletua gortarako gauz, ez gera joan behar bakarrik Manchesterren kontra edo Madriden kontrako partidetara. Baina ez tezu uste ulergarrisa dela jendeak, ez dakit, ez dut esango jendea aspertzea eta bere Baina, eserlekutik bueno. joatea, baina jendeak zerbait sentitzea eta esatea, bueno, ja, ez dut gehiago hartuko ikusten ari naizena eta etxera noa, ez dut nahielako goitzeko ordu batetan heldu etxera. Bai, atzoko partida eta batez ere bigarren zatixa, osea, lehen komentu dugun bezala penagarriz izan zen. Bueno, zelaian zeuden 11 jokalariek erakutsi ziguten jokabidia eta gogo falta oso nabarmena izan zen. 11 eta gero Aterazianak ere, bai, hori da. Nik uste azkenean kontagiatu egiten dela. Zelaian ikusten ari garena ez da bat ere ona, ideiarik gabe, indarrik gabe, arimarik gabe, azkenean realak azken urteetan beti izan du hori, ez? Lehiakortasun hori erakutsi du, momentu txarretan ere bai puntuatzeko, bai gol bat sartzeko edo taldea pixka bat altzatzeko, baina ez gaude hori ikusten. Ez, nik ustot denboraldi ontako dinamikan realak espadu lehenengo zatixan etxeko lanak itzen, gero aldapa, bigarren zatiko aldapa oso gorakorra da. Bai, eta datu bat dago hori erakusten duena. Atzo, martxoak 9, urtebete bete zen realaren azken remontadatik esan dezakegu Granaden izan zen, 2-3 irabazi zuen realak galtzen hasi ostean, eta urtebetean, hau da, 375 egunetan ez dugu berriz ikusi reala irabazten galtzen hasi ondoren. Atzoko porrotak, ligako azken 8 partidetatik 6. izan zen, eta datu honek erakusten digu reala oso momentu txarrian dagoela, eta aurrian duen erronkarako zehoz ezberdina egin beharko duela. Nahizu beste bi datu nahiko deigarri eta esanguratzu? Bota. Alde batetik, hau ja ikusi egiten da, reala ikustezunean, ez du gol asko sartzen realak, uste dut, bigarren taldea dela, bigarren gitxien sartzen doanetatik bigarrena da. Azkenengoa zein da? Azkenekoa Valladolid izan daiteke. Valladolid kendu dezakegu klasifikaziotik, Bigarren mailako taldea, ja. Bai. Eta gero, soilik bi taldek dute, realak baino porrota gehiago. Realak 13 porrota ditu ligan, 13, ez da gutxi. Eta soilik Las Palmasek eta Valladolidek dituzte porrota gehiago. Bueno, honek erakusten digu denboraldi honetan dagoen kaosa klasifikazioan. Eta, bueno, gure sorterako, behintzat, erakusten digu badaukagula aukeraren bat, behintzat zehoz eitzeko ligan. Bai, baina ez duzu uste atzo berriz ere, eta ez lehenengo ez azken aldia, seinalatuta erteten den pertsona Imanol dela. Hombre, egisa da atzoko partida rotazioak itxeko partida zala. Bai, hori ez dugu zalantzan jarriko, nik uste dut hor ondo egin zuela Imanolek. Aterazuan amaikakoan nik uste nahiko gokisa izan zala. Bai. Egisa da Zelai Erdixan, 3 gazte jarri zitsuela, Iturriente, Sola, Sagasti eta Marin ere.
Aurretik ikusi dugu Turrientesen postu gokixana ez dela Zubimendiren postua. Ez, nik uste dut batez ere Manchesterren aurkako partidan ikusi zela ez dituela Zubimendiren ezaugarri berdinak eta orduan bere postu hori postu horretan gehiago kostatzen zaio, ez? Egokitzea Realaren jokura. Ba, ikusiko dugu igual datorren urtean Gorrotxa bueltatzen danean, ea postu horretan hobetu moldatzen dan, baina bai momentuz atzo ikusi genuen Zubimendik ez duela ordezkaririk. Ez, eta gainera entzun beharra dugu Imanol esaten orain arteko denboraldirik onena edo onenetarikoa izaten ari dela Realaren denboraldi hau, eta are zalantza gehiago sortzen dizkigu honek, ez? Imanolen diskurtsoa ez doa bat Reala erakusten ari denarekin, txaletuak jada nekatzen ari dira, normala iruditzen zait, eta oraindik ez daukagu argi ia Imanolek jarraituko duen edo ez. Atzoko prentsaurrekoan aipatu zuan ere, hori, taldia oso nekatuta dagoala eta jokatu dituan azken 17 partidetan, partida hauek igarri itzen diala, nekia, eta, eske azkenean nik uste denboraldia hasieran denak sinatuko genuela martxua iristia eta 3 konpetizio ezberdinetan bizirik egotia, ez? Bai, baina ezin daiteke erabili hori aitzaki bezala, ez? Ez, nik uste autokritika pixkat falta zaiola. Bai, nik uste nahiko autokritika falta zaiola, gero egia da, azken asteetan utzi dituen prentsaurrekoak ere nahiko polemikoak izan direla, baten abesten hasi zelako, bestean ez dakiz zer esaten zuelako, eta uste dut, ez zaiola komeni Realari mundu horretan sartzea orain momentuan. Eta zerbait konpondu nahi badozu, lehenengo pausua da, zer indozun gaizki begiratzia, ez? Bai, eta ez gara hori ikusten. Ari da baloia kanpora botatzen momentu oro, eta ikusiko dugu guztoguneko partidanea aldaketarik ongo ganala ez, baina mentalki atzoko partida izugarrizkoa izan zen. Bai, nik uste dut oso gogorra izan zela atzokoa, bai zaletuentzat eta bai taldearentzat, baina niri iruditu zitzaidan jokalariak agian gehiago ari zirela pentsatzen osteguneko erronka horretan atzoko partidan baino. Eske flipantea izan zen, azkenean Sevilla bezalako talde bat, Sevilla oso talde hona da, baina azken urteetan ez dago bere momentu honenean, eta atzo ikustea nolako eroso egon ziren bigarren zati osoan. Baina ikusi genuen bigarren zati izan, nola, bigarren zati oso izan zen, Agerden eta Zubeldian arteko pasiak. Bai. Osea, ez dakit joko vertikal hori galdin dugu, azkenengo 2 urtetan. Nik botatzetena faltan da improvisaziorako grina hori, ez? Azkenean, Kubo edo Barrene bezalako jokalariak izan da, ez da ikara den beldurra, utz egiteko beldur hori, baina ez dut ikusten inork aurrera pauso hori ematen duenik eta... Azken aldizan joko hori oso azpegarrixa bihurtzen ari da. Bai, oso zapala, oso seguruegia, eta hori falta zaio Realari argi ikusten da. Eta atzo, 4 aldaketa inzitsuan batera, Imanolek, eta, askok edo behintzat nik, pentsau nuan, dinamita pixka sartu zola horrian, bai Oyarzabalekin, bai Barrenekin. Oyarzabal eskerretik berrizetik usain. Bai, eta horri mantendu zuan, eta, momentu enten esan nuan, igual, badator remontada. Bai, zerbait gertatu daiteke, behintzat erreakzio txiki bat, ez? Baina ikusi genuen, bankillotik aterazian jokalariak ere oso kantzauta edo ez dakit. Ez dakit txiko falta izan zen, enuen ikusi falta izan zenik, baina ez dakit. Igual mentalki eta fisikoki denboraldi hau oso luzea... Taldea hilda dago, bai. Aurreko hastiak beste albiste bat edo polemika bat izan zuan, kasu honetan Turrientesekin,
Eta, bueno, testu ingurua pixka eta salduz, gertau zen Euskal Herriko medio bateko podcast bastian, kazetari batek, aipatu zuela Turrientesek izaten ari dituan minutu falta hoiek, dauala relazionauta partida batian... Lazioren aurkako partidarekin ez? Intzuan, Pentsatzen dut, esan zuela Turrientes berotzen ari zela, eta batean berotzen utzi zuela, eta bankioan eseri zala. Ikusi dugu, Turrientesek ez zuela hori ondo hartu. Hori bere sare sozialetan igozuan ez zala horrela izan, eta inork ez duela bere profesionalitatea dudan jarri bihar. Eta hori, orain ikusi dezakegu, azken hilabetetan izan ez dituen minutuak orain ari dela izaten, ez? Aukera horiek orain heldu dira, egia da Zubimendiren lesioak eta gaixotasunak albidetu dutela Turrientes hartzea 11koan, baina... Ikusi dugu, eta ikusten ari gara, kazetariaren lana oso zaila dela. Bai. Egisa da iturri asko dagozela, eta informazio asko kontrasto bihar dela, baina, horrelako gauza bat esatia, ja betirako gurutze bat grabatuta, bai. Pertsonaren gan, eta ez dakit. Oso polemikoa behintzat bada. Bai.